Laudioko udalak hiritar partaidetzaren inguruko jardunaldiak antolatu zituen ekainean. Egunean, Andoni Aldekoak Bilboko udaleko alkatetzako kontseilari delegatua hitz egin zuen. Lehena barkatu nire euskera oso txarra delako, eta nirentzat garrantzitsuena zera da, jakitea zer nahi duzun. Esan nahi dut, hartuko dugu hitza, herriaren hitza, eta hori izango da vinculante, o ez da izango da hori gauza konkretuak, edo izango dira orokorrak, izango da herrialdeko taldeak, izango da sektoreko taldeak, eta orduan nirentzat garrantzitsuena da jakitea zer nahi dugu, nortzuk parte hartuko dute, eta oso importantea da, denbora ipini. Esan nahi dut, mugitu behar dugula denborak, erabakiak eta konsultak egiteko. Balorazioa egiterakoan igual segurazki egin behar duguna helburuak lortu dugun ala ez analizatzea da edo baloratzea da. Alde batetik genukan planteatuta helburuak ziren alde batetik araudirako tresna baliogarria izatea, beste aldetik pluraltasuna lortzea, ekilibrioa ponenten artean, eta beste aldetik asistentzia eta ekarpenak. Araudirako tresna baliotsua nik uste dut bai esan dela. Egin diren ekarpenak nire ustez oso interesgarriak izan dira, eta nik uste dut gainera orrekatuak izan direla. Eta hori bai sesio guztietan, bai demokrazia zuzenetaz hitz egiten genuenean, bai demokrazia elektronikoaz hitz egiten genuenean, eta bai azken eguneko saioan erreglamentuaz edo araudiaz hitz egiten genuenean. Bigarren helburua pluraltasun orekatua ponenten artean, nik uste dut ere lortu egin dugula, idei guztiak, nik uste dut edo idei gehienak hor mahai gainean jarri izan direla, eta azkenik asistentziaren aldetik, nire ikuspuntua behintzat, edo nire ikuspuntutik ikusita, lortu izan duguna, izan da kopuru bera mantentzea egun guztietan, 30 inguru